hemen sortu zen behar batetik, alegia industria oso indartsua zegoen Goierri aldean, baina behartzan alde batetik formakuntza, behartzan ikerkuntza eta behar zituzten enpresek ere zerbitzuak, eta behar horretatik sortzen da Goierriko herrien ekintza. Indargune horretatik sortu zen garapen ikusgarri bat, Goierriri sekulako ekarpena egin diona, eta Goierrirekin batera noski gure lurraldeari Gipuzkoari eta gure herriari Euskadiri. Eta hortaz, eredu hau partekatua eta elkarlanerako eredu bikain bat. Bide honetatik jarraituko dugu, erronka horiek zeintzuk diren eta aldi berean zer nola aurreratu etorkizuneko beharrei eta egokitu geure beharrak horretara.